Ordiziako dantza taldei eta Ordiziko txistulari. Txelo bero bat bere intzat, esedez. Ongi etorriak Euskal Eskola Publikoaren festara! Egunon, Xarmaleone. Kaixo, Sara. Gaur aurtengo festa gure herrian ospatzen da eta gure eskola maiteetan ospatzen da. Urdaneta eskolan eta Oianguren institutoan. Mila esker. Aurten ez da Ordizin ospatzen den festa bakarra, ze aurten ere Urdanetak 50 urte bete ditu. 50 urte, ez da gutxi, herritarrak euskalduntzen, aniztasunaren eta inklusioaren alde egiten. Berdintasuna, elkarbizitza eta justizia soziala alde egiten. Ni neu ere, kanpotik etorritako guraso marabilloso batzuen alaba naiz. Euskeraz hitz egiten etzen, etxe batean ezi eta hazia naiz. Gauza asko erakutsi zizkidaten nire etxean. Baina, eskola publikoak eman zidan euskara ikasteko aukera. Eta neurri handi batean, hori posible izan zen euskal jatorriko ume askorekin elkar bizitzen genuelako. Elkarrekin ikasten genuen, gauza asko ikasi nituen Urdaneta eskolan. Jatorri ezberdineko umeekin jolastea, sinismen eta erlijio ezberdineko umeekin arratsaldeak pasatzea, jatorria, azalaren kolorea, hizkuntza eta ohitura ezberdinak ulertu eta errespetatzea. Gizartean bizitzen ikastea azken finean, denona den gizartea eta denontzat den gizartea. Nire kasua pixkat diferentegoa da, orain dela 3 urte utzi nuela izatetik pixkat eskola publikoaren alaba. Eta bueno, nire ustez da hezkuntza duin bat eman ditena, eskola bat, nun hezkuntza duin bat eman ditena, aniztasuna oinarri duena, eta horri esker ni hola izateko gai naiz, eta asko pozten nau hola ez da izatea. Ze zortea gurea, Xarma? Ze zortea gure, argi dago eskola publiko eta nitz batean ikasteak gauz on asko eman dizkigula, argi dago. Eta, hala da, eskerrik asko, eta publikoa aido, aizon eta aiko do. Hala den, gora Euskal Eskola Publikoa. Eta orain Euskal Herriko ikasleen gurasoen konfederazioko lehendakaria den Arkaitz Aburtori emango diogu hitza. Aurrera, Arkaitz. Agintari. Agintari, hezkuntza komunitateko kide, gonbidatu eta bereziki Ordizia eta Goierriko ikastetxe publikoetako ikasle, guraso eta irakasleei, egunon. Egunon eta mila esker gaur gurekin egoteagatik Euskal Eskola Publikoari babesa emoten. Hasteko gaur, holtza hau aprobetxatu nahi dut eskerrak emuteko Eigeren izenean, hilabete luze hauetan lanean aritu zareten guztioi. Mila esker bihotzez, hezkuntza komunitatearen indarra erakusteagatik. Publikoa aido, da gaur Ordizian ospatuko dugun Euskal Eskola Publikoaren 31. jaiaren leloa. Publikoa ari du gaur Ordizian. Publikoa ari du egunero gure ikastetxeetan eta publikoa aritzea nahi dugu Euskal Herriko txoko guztietan. Eta publikoa ari du, gero eta gehiago garelako, herri horren etorkizuna publikotasunetik ulertzen dugunok. Eskola publikoa gure hezkuntza sistemaren gehiengoa izan behar dela uste dugunok. Hainbat erronka ditugu datozen urteetarako. Lehenik eta behin, publiko hitzaren esan nahia berreskuratu behar dugu eta balioan ipini. Orain dela, 30 urte eman genuen gaur bezalako egun batean,
zaharkituta geratu ez den publiko hitzaren definizioa. Guztiona eta guztiontzat. Inklusioa eta ekitatea bermatu behar ditu euskal eskola publikoak. Horretarako, aldendu behar du eredu merkantilistetik eta hezkuntza gidatu behar duten balioetan zentratu behar da. Honekin batera, administrazioarekiko duen erabateko mendekotasunetik askatu behar dugu eskola publikoa. Eredu erredukzionista eta gain arutoa ganditu behar dugu komunitatearen beharrei erantzungo dien eredu baten alde. Horretarako, ezinbestekoa da gure hezkuntza komunitateak ahalduntzea. Baita ikastetxe publikoen arteko sare indartsu bat osatzea. Elkarrekin eta elkarrengandik ikasi behar dugu. Euskararen ikaskuntzan eta erabileraren normalizazioan paper garrantzitsua betetze daitua dago eskola publikoa. Lehen helburua bete dugu, hau da, D eredua gure eskola guztietan zabaltzea. Hurrengo erronka da euskarazko ikaskuntzaren kalitatea hobetzea. Eta amaitzeko, euskal eskola publikoaren aldeko apostu irmoa eskatzen dizuet erakundeei. Lehenetsi, babestu eta beharrezkoak diren baliabidez hornitu ezazue guztiona eta guztiontzat den euskal eskola publikoa. Eskerrik asko. Eskerrik asko arteetan, oain Ordiziaren eskola publikoaren txanda da, eta horretarako Maria Albizuk hartuko do hitza, bea baita Urdaneta Guraso elkarteko. Egunon, munduketariok, gaur Ordizia etorri zareten eta etorriko zareten guztiok disfrutatu euskal eskolaz. Disfrutatu aniztasunaz eta disfrutatu publikotasunaz. Horretarako eguna da. Ez da kasualitatea aurtengo euskal eskola publikoaren jaia Ordizian ospatzea. Badira ia 5 urte, honen atzetik gabiltzala. Eta oraindik urte gehiago, 50 urte bete berri ditugu, eskola publikoaren defentsan. Eskola publikoaren euskal publikoaren defentsan, eskola publikoaren euskalduntzea albidetzen, aniztasuna modu aberasgarri eta eraikitzailean lantzen, azken finean munduketari izaten. Ordizia, Euskal Herriko beste herri, auzo eta eskola publikoaren islada da. Muturrera eramandako egoera baten isla. Herrialde askotatik, gurera etorritako familia eta pertsona ugari bizi dira gurean. Eta egoera zaurgarrian dauden ikasle, familia eta pertsona asko, orainik euskara ez dakiten errekide ugari. Ongietorria denak, gurekin nahi zaituztegu, eta hori ez da arazoa, hori aukera da, aberastasuna. Errealitate hau guztia modu egokian lantzeko ordea, modu eraikitzarrian jorratzeko eta denok aberastuta hazteko politika egokiak behar ditugu. Erabaki ausartak eta baliabideak. Gure herrian, orokorrean eta ikastetxen artean peiratzen ditugun desorekek, jatorriaren baitan, egoera sozioekonomikoari dagokionez edo euskararen ezagutzan, hau guztia asko zailtzen dute, ia ezinezkoa egiten dute. Horrekara bideratuko gaituzten politikak, erabakiak eta tresnak behar ditugu. Ordizian da Euskal Herrian publikoa aido. Xirimiria bezala aido, dena blaitzen do, gure lurra ureztatzen do eta kolore ugaritako lora eta zuaitzak sortzen ditu.
krisi klimatiko eta ekologiko honen erdian, nekez, esfortzuz eta lan handiz aido. Horregatik, sirimiri hori zaparra da bihurtuko duten politika eta neurri ausartak behar ditugu. Hemen zaudete erabaki horik hartu ditzakezuen arduradunak. Eusko Jaurlaritza, udala eta alderdi politiko ezberdinetako ordezkariak. Gaur, euskara aniztasuna eta publikotasuna aldarrikatzearekin batera. Euskal Eskola Publikoa ezinbestekoa dugula esatearekin batera. Zuei begietara begiratu nahi zaituegu eta esan politika eta erabaki ausart horiek eskatzen dizkizu egula. Euskal Herrian beharrezkoa ditugu ezinbestekoak ordizian. Gure herriko elkarbizitza, berdintasuna, justizia soziala, inklusioa eta euskalduntzea ditugu jokuan. Ta zuei, geure buruei, herritar guztiei esaten dizuegu, izan arduratsu, izan ausart, izan munduketari. Gora euskara, gora aniztasuna, gora publikotasuna, gora Euskal Eskola Publikoa, gora munduketariak. Aupa Maria, aupai, oso ondo esana, mentanak neharrezu gaur deu. Aupa Maria, zorionak zuritzen gatik. Jarraituko deu? Orain Ordiziko alkatea dugu gurekin, aurrera, adur, ezen arro. Aurrera, adur. Egunon eta ongi etorri guztiak Ordiziara. Ongi etorri Eider eta Jokin, baina baita ere gaurko eguna gurekin ospatzera hurbildu zareten ordezkari, ezberdin eta herritar, ikasle, eskola publiko, komunitateko kide guztiei. Hemen esaten deun bezala gaur nahiago genuke bi aido esan ordez publikoa aido esatea eta zorionez eguzkiare atera da. Baina kaukorikura talde Ordiziarreko kidek kantu bilakatu dituzten Jon Maiaren hitzek dioten bezala, mundu guztiko jende eta euri zaparrak, pentsamendu, erlijio guztien kaskabarrak, edonor blai dezake gure euri langarrak. Euripe hontan denok gara berdinak, Euskal Herri, berdea, gorri, beltza, horia. Gaurkoa, jai eguna da, ospakizun eguna, baina hau guztia posible egin dezuen Urdanetarrak komunitate zabalari eskertza eta aitortza egiteko eguna ere bada. Gaurko festa itzelau zuek gabe itzelako posible izango eta noski eskertza hori Eige Euskal Herriko ikasleen gurasoen konfederazioko lantaldeari ere zabaldu nahiko nieke. Aurten, esan dan bezala, Urdaneta ikastetxeak 50. urteurrena ospatzen du eta aitortu behar da Ordiziak duen ezinbesteko zutabe bat dela eta eskolan baitan sortutako komunitatea gure herriko eragile indartsu eta aktibonetakoa bilakatu dela. Horregatik, Ordizia euskaldun, inklusibo, anitz eta justogo baten alde egunero egiten dezuen lana eskertzeko eguna ere bada gaurkoa. Baina erronka guztiona da, ez zuona bakarrik. Geroz eta konplexoa bilakatzen ari diren garaiotan, gure herriaren etorkizuna guztion ardura da. Eta ezin dugu ahaztu, Ordizian bizi garen guztiak garela ordiziarrak, eta gure tokikotasunetik harrera herria izan nahi dugula euskaratik mundu zabalera. Patxi Zubizarreta Ordiziar idazleak 50. urteurrenaren harira sortutako ipuin ederraren izenburuak dion bezala,
izan gaitezen gu ere munduketariak eta ikas dezagun, elkarrekin ikas dezagun mundua konpontzeko. Lakilaron, lakiron, baltzen ekiten Urdaneta ikastetxeak bere izena zor diola duela 516 urte hemen Ordizian jaio zen Andres Urdaneta itsasgizonari, bai, itsasgizonari, bitxia ez da, Ordizian jaiotako itsasgizon bat. Zenbat denbora beharko zutenia 500 urte hemendik eta itsasora iristeko. Andres de Urdaneta itsasgizona izan zen, bai, eta askok zuen buruari galdetuko duzue, baino nola, ez da hor dagoen fraile hori? Bueno, fraile ere izan zen, baino 55 urterekin sartu zen konbentuan. Aurretik gauza asko egin zituen, eta esan dezakegu Urdaneta izan zala Ordiziako lehen munduketaria, 1575an lortu zuelako Ozeano Barea zeharkatuz Filipinetatik Mexikoraino heltzea. Eta itzulbidaia deitzen zaion bidaia hori hartzen da gaur egun globalizazioa deitzen diogun garai honen hasieratzat, eta Urdaneta beraz globalizazioaren aitatzat. Baina ez engaina, ez dut esaten Urdaneta munduketaria horregatik izan zenik. Urdaneta lehenago bilakatu zen munduketari, 17 urterekin Elkanorekin batera Molukar irletaraino iritsi zenean, bertan 9 urte eman zituzten bizitzen, gaur egun Indonesian kokatzen diren irla horietan. Pentsa, zelako bidaia izan zen itzulera, urte eta erdi behar izan zutela Moluketatik Lisboara itzultzeko. Eta bidaia hartan, askok ez dezute jakingo, baino bere 6 urteko alaba ekarri zuen berarekin Ordiziara. Etzun zalantzarik izan, itsasbidai arriskutsu hartan bertako indigena batekin izan zuen bere alaba Grazia ontziratzeko. Urdanetak erabaki zuen, naiz eta ziurrenik, Grazia gurea bezain larrua zantzuria ez izan, naiz eta emakume izan da bere abizenari jarraikortasunik emateko aukerarik ez izan, ziurrenik bere ondasunak jasotzeko ere eskubiderik ez izan, ezkondu gabeko indigena batekin alaba izan, berarekin Ordiziara itzultzeko eskubide osoa zuela. Eta hori duela 500 urte iaia Ozeano Bareko urrez ezagunetan barneratzea bezain ausarta izan zen. Beraz, Grazia Urdaneta izan zen seguruenik munduaren beste aldean jaio zen lehenengo ordiziarra, garai hartan Villafranca izena zuen Ordizia Euskaldun hartako lehen munduketaria. Beraz, gaur, harro esan dezakegu urdanetarrak komunitateak ohore egiten diozutela zuen izenari, gure herriko ezinbesteko oinarria bilakatu zaretera lehen aipatzen genuen globalizazioak dakarkigun anistasunaren kudeaketan guztiontzat eredu inspiratzailea zaretelako. Erronka baina, lehen esan bezala, guztiona da, eta horrekoan gaurkoan amaitu nahiko nuke erakunde guztion elkarlanerako dei batekin, guk ate guztiak joko ditugu eta guk guztion laguntza eskatuko dizuegu. Eupala, dea katxinba irten dadia gaurko festa. Mila eskerra Adurezen Arro, edo hemen Ordizin ezagutzen duen bezala Patrizia Ordizia. Oain emango diogu sarrera Jokin Bildarratzei hezkuntza sailburue. Bai, diputatu nagusia, Ordiziako alkatea, Ordizia Eskola Publikoko Hezkuntza Komunitatea, EIGeko arduradunak, politika ordezkari ezberdinak, etorri zatenak, familiak, jaun Andreok, egunon. Eskerrik asko beste behin ere Euskal Eskola Publikoaren jaia parte hartzeko egin diguzuen gonbidapenagatik. Euskal Eskola Publikoak egiten duen etengabeko lana goraipatzeko eta txalotzeko aukera ematen digu. Eta aldi berean, jaia hau antolatzen egin duzuen lana ere azpimarratu nahiko genuke. Badakigu zenbat lan dagoen halako jai egun batean antolakuntzan. Beraz, zorionak eta eskerrik asko antolatzaileei, irakasle, familiai eta ikasleei. Behon naizuela benetan. Eskola publikoa euskal hezkuntza sistemaren zutabea da.
gure ikasleen, gure gizartearen alde egiten duen guztiagatik. Azken 4 hamarkada hauetan, gaur egun garena eraikitzeko ezinbesteko izan da gure eskola publikoa. Urte hauetan guztietan, hazi egin gara, belaunaldi berriei merezi zuten eta merezi duten hezkuntza, formazioa eman diegu eta egunero emango diegu gaur ere eta etorkizunean ere. Gure hezkuntza etengabeko aldaketan dago murgildurik eta horregatik ikastetxeak gizartearekin batera eraldatu behar dira. Beti ere gure ikasleen ongizatea bilatuz. Gizarte sare indartsu bat nahi degulako erronka berriei heltzeko, bai, ilusio handiko zuzendaritza taldeekin eta komunitateko persona konprometituen parte hartzearekin, ordiziaren kasu. Beharrezkoa da gizarte eragile guztien erantzunkidetasuna lortzea. Eta bikain gabiltza, esan dezagun ozen eta pozik egon behar gara egindako bilakaeraz. Lantalde bikaina osatzen dugulako hor gaude zuzendaritza taldeak, irakasleak, bereziki irakasleak, familiak, elkarte eta alkateak esaten du bezala baita ere erakundeak. Guztion baturak ekarri gaitu ona eta batura horrek gidatuko gaitu etorkizunean ere. Askotan aipatzen dudan bezala, eraikita dagoenarekin hasi, ezi egiten da, eraiki egiten da. Horrela sortu dugu gure hezkuntza sistema eta gure ikasleak, gure eskola bezalaxe, ikaskuntzaz eta esperientziaz jabetzen dira denborarekin. Ikasleak jaso eta barneratu egiten dituzte ezagutzak, trebetasunak, esperientziak, euren bizitzan zehar erabiltzeko. Horrela sortu dugu gure hezkuntza sistema denon artean eta horrela ehuntzen ari gara gure etorkizuneko proiektua. Hori da gure lan metodologia, hitz eginez eta adostuz, elkarren artean hitz egitea, ahuldadeak eta indarguneak elkarrekin identifikatzen jakitea. Eta erantzunak elkarrekin diseinatzea. Azken urte hauek oso aberatsak izan dira zentzu horretan, guztiontzat. Azken denboraldi honetan, legebiltzarra testigu gure hezkuntza sistema eguneratzeko eta berrindartzeko adostasunak izan dira. Ikasle guztiek aukera berberak izan ditzaten. Ikastetxeek, Arkaitzek eskatu duen bezala, autonomia handigoa izan dezaten. Hezkuntza sisteman hausnarketa partekatu elikatu dadin eta bide horretatik jarraitu beharren gare. Hizketarako abagune horrek ahalbideratu du Euskal Eskola Publikoaren etapa berria irikitzea ere, Euskal Eskola Publikoaren beraren plan estrategikoa landuko dugu berehala, dagoeneko martxan jarri ditugun erronkak jasoz. Eta etorkizunean izan beharko direnak identifikatuz. Egungo hezkuntzaren debatea etorkizunari begira egin behar dugu eta ez iraganera begira. Zalantzarik gabe baditugu hobetzeko gauzak, inongo zalantzarik gabe, baina zalantza izpirik gabe gauza asko biltu ditugula ere aitortu beharrean gaude guztiok, berriro ere hitzaren poderioz. Gaineratuko nuke eskola publikoak konpromiso berezia duela euskerarekiko eta gure kulturarekiko. Baina gure ikastetxeak identitate, nortasun anitzak eraikitzeko espazioak dira. Bertan ikasten baitugu gure identitate personalak eta kolektiboak eraikitzen. Bertan ikasten baitugu beste esperientzia eta sentipen batzuk ere kontutan hartzen. Eskola aniztasunaren eta berdintasunaren balioa aurkitzen dugun espazioa da. Azken urte hauek oparoak izan dira. Euskal Eskola Publikoa indartsu dago eta gure branka izaten jarraituko du orain arte bezala. Segi dezagun eskola publikotik lanean, elkarrekin, ikasleen mesedetan eta gure gizartea eraldatzeko eta hobetzeko oinarrietan eragiten. Egun polita igaro dezagun gaurkoan ordizian. Eskerrik asko bihotz bihotzez. Eskerrik asko Jokin, mila esker. Eta orain Eider Mendoza diputatu nagusiarena daitza. Aurrera Eider.
Egunon guztioi, eskuan hartuta egokiago da niretzat. Hemen Sara aurkezleak aipatu du nola izan dan bere ibilbidea edo zergatik bere gurasoek egin zuten apostua Euskal Eskola Publikoaren aldekoa. Nire kasuan ere antzeko zerbait izan zen, gurasoek apostu hori egin zutenean arrazoi batengatik izan zen euskera. Urrengo belaunaldia aipatu danez, 4 seme alaban ama izan da gure apostua izan zen 3 arrazoiengatik. Bat, kalitatezko hezkuntza. Bigarrena, berdintasunean oinarritzen dutelako beraien hezkuntza. Eta 3. euskera. Eta etorkizunera begira zer? Etorkizunera begira sekulako erronka daukagu herri bezala. Eta nire ustez, ordizien egoteak benetan aukera handia ematen digula ikusteko zer datorkigun etorkizunean. Urdaneta eskolan bertan, 30 jatorri baino gehiagoko seme alabak daude. 20 hizkuntza baino gehiago hitz egiten da eskolan. Eta hori da gure herrian gertatuko dena eta gertatu behar dena. Izan ere, ez daukagu nahikoa seme alaba. Eta etorkizunean, eta orain, etorkin asko eta asko behar ditugu. Eta horren aurrean, daukagu elementu bat ezinbestekoa dena. Eta hori da, hizkuntzarena. Hain justu, hizkuntza delako elementu bikoitz bat, lehenengoa gizarteratzeko, alegia kanpotik datozen guztiei euskeraren bitartez gizarteratzeko aukera ezin hobea eskainiko diegu, eta bigarrena, geurea ere mantenduz, geure kohesioa, gizarte kohesioa ere mantenduko degulako. Eta horiek uztartu beharrean gaude. Ongi etorriak eta 2 elementu horiek landu behar ditugu. Gizarteratzeko tresna eta kohesioa mantentzeko tresna gisa. Eta erronka honi aurre egiteko bide bakarra daukagu. Bakarra. Eta da, hemen ikusten den bezala komunidade sendoa dago Ordizian, komunidade sendoa dago gure herrian, eta komunidade sendoa lortzen da, elkarri eskutik helduta lan eginez eta ez beste modu batera. Beraz, heldu diezaiogun eskutik batak besteari, eta lan egin dezagun elkarrekin herri honen mesedetan, eskola publikoaren mesedetan, gure hizkuntzaren mesedetan eta gure herritar guztien mesedetan. Baita, Gipuzkoar berrien mesedetan ere. Egun zoragarria pasa dezaguna guztiok. Mila esker Reider. Ja amaitzen juteko, ongitorriak mamar dizkiogu gaurko protagonistai izango diela, eta igo daitezela gontzara mesedez, Urdaneta eskolako ikasleak. Publikoak berdintzen gaituelako. Ordiziara garelako. Euskal Eskola Publikoan denok berdin bezain desberdinak garelako. Euskaldunak garelako. Aniztasunean sinisten dugula. Gutxien duenak ere asko jaso dezakelako. Euskalduntzen duen eskola garelako. Ez da gogoratzen, zer zan? Publikoa, lagunak, esan. Gure herria maite dugulako. Herritik herrira denona eta euskalduna. Gora aniztasuna! Gora!
eskola publikoa. Gora munduketariak! Beti lurrean egaz, beti zeruan oinez, zer gara gu, nor gara gu, munduketariak, zer gara gu, nor gara gu, munduketariak. Halako zerbait. Ekitaldi honetan testiguare pasa nahi dugu. Hurrengo urteko eskola publikoaren jaia antolatzearen testigua. Publikoa aido, baina aurtengo abestiak dioen bezala, hurrengo urtean ere aiko du. Igo daitezela mesedez Urduñako ordezkariak. Eskerrik asko. Eskerrak eman nahi dizkiogu Eigeri. Urduñako herri eskola osatzen duen komunitate osoaren izenean, hurrengo urteko Euskal Eskola Publikoaren aldeko jaia ospatzeko gure hiria hautatu duelako. Urduña, ezagutzen ez duzuen ontzako, Arabako mendebaldean kokatuta dago, 4.500 biztanlekoa da, eta Bizkaiko hiri bakarra da. Bere erdiaroko kale bizietatik paseatzean, inguruan ditugun mendi eta baso paregabeetaz gozatzeko aukera izango duzue. Historia luzeko hiria da beraz gurea. Eta aldi berean eskola gaztea Urduñakoa. Badira, 39 urte gure herri eskola martxan jartzea lortu zela, hainbat gurasoren ekimenez eta herritarren borrokari esker. Aitzindari haiek argi zuten herri eskola berriak izan beharreko 2 ezaugarri. Bata, euskara izan behar zuela ardatz. Eta bigarrena publikoa izan behar zuela, hezkuntza denon ardura eta eskubidea delako. Hainbat guraso eta irakasleen konpromisoari esker, eskola handitzen joan da, gaur egun gure etxea den eskola eraiki arte. Urte hauetan, gure komunitatea bere baloreak gorpuzten joan da. Eta egunereko ekinari esker, hezkuntza eredu euskalduna, herritarra, parekidea, gertukoa eta bere inguruarekin konprometitua eraikitzen ari gara. Azken urteetan, hainbat erronka estrategikori heldu diegu, besteak beste, proiektu pedagogikoa berritzen ari gara eta aldi berean eskolako patioa birnaturalizatzen. Baina, bada, bere garrantziagatik guretzako berezia den proiektua. Orain dela 6 urte jantoki eredu alternatibo bat abian jarri genuen, udal zahar egoitzarekin batera. Tokian, ekoiztutako elikagaien ekoizpenean oinarritua eta erdigunean, umeen elikadura jartzen duena. Orain eredu hau egonkortzeko beharrezkoa da sukalde propioak eraiketzea eta jantoki eredu alternatiboa osatzea. Horretarako, hemen zaudeten guztioi zuen eskuetan dauden konpromisuak hartzea eskatzen dizuegu. Indartu dezagun eskola publiko eta euskalduna. Mila esker, eta ja ekitaldia hau amaitzen juteko, eta festa hasiera emateko,
esan nahi duna da, gora Euskal Eskola Publikoa. Gora! Gora aniztasuna. Gora! Eta goazen denok dantzatzera eta festastera publikoa aido. Lekukoa lortzaile. Bueno, eta orain bai, abestu dezagun, dantzatu dezagun, eta gozatu dezagun, orain publikoa edo bestearekin, eta agun osoan ordizin. Gora Euskal Eskola Publikoa! Gora! Euria beti gora, lurretik zeruraino. Oian aurrakumeak, behan amestalaino, alda ederra gorik herri eskola baino. Guztion artekoa, guztion zategina. Sirimili goxoa, euskara euri fina, bagara esaten dugu, ez da bagina. Mundu guztiko jende, ta euri zaparra. Pentsamendu erlijio guztikaz zabala, edo norren dezaken gure hori langarra. Publikoa, Kasta berde purpura, arrosak belardia, hartza replikantea, koloretako harria, ordiziko plazara, publiko dialia. Publikoa, ai publikoa, ai publikoa, ai publikoa, ai publikoa, ai Iragartzenek publikoa ematen dute hurrengo egunetarako. Gorde beldurren aterkiak eta irten kalera. Zabaldu leio guztiak eta utzi publikoaren aizen freskoari sartzen. Guztiontzat da eta guztiontzat dago. Bakoitzak ere pozak, bakoitzak bere minak. Janariak oiturak, amesta imaginak, baina euripe hontan denokana berdinak. Publikoa, ai publikoa, ai publikoa, ai publikoa, ai publikoa, ai publikoa, Euskal Herri Euskararen temperaturak gora egin dugu ordizian. Eta Euskal Herri osora eratuko da. Goiz-goizetik familia estan guztia izango ditugu. Eta aniztasunaren eta inklusioaren antizipia nagusi izango dugu datozen urteotan. Euria beti gora, lurretik zeruraino. Oian aurrakumeak, behan amestalaino, alda ederra gorik herri eskola baino. Guztion artekoa, guztion zategina. Sirimiri goxoa, euskara euri fina, bagara esaten dugu, ez da bagina. Mundu guztiko jende, ta euri zaparrak, pentsamendu erlijio
egunetarako. Gorde beldurren aterkiak eta irten kalera. Zabaldu leio guztiak eta utzi publikoaren haize freskoari sartzen. Guztiontzata eta guztiontzat dago. Bakoitzak bere pozak, bakoitzak bere minak. Janariak oiturak, amesta imaginak, baina euripe ondan denokana berdinak. Publikoa, ai publikoa, ai publikoa, ai publikoa, ai publikoa, ai Euskal Herri berdea, gorri beltza horia. Publikoa eta euskalduna, biako Euskal Herria. Euskararen temperaturak gora egingo du ordizian. Eta Euskal Herri osora eratuko da. Goiz-goizetik familia estrago guztia izango ditugu. Eta adi, aniztasunaren eta inklusioaren antizikloia nagusi izango dugu datozen urteotan. Etorkizuna da Euskal Eskola Publikoa.